Egunon eta bueno, lehenik eta behin eskerrak bihotzez eta kitxo elkarteari guretzako bueno, oso esanguratsua da eta oso berezia da gonbidapen hau. Deitu zen igutenean, egia da sorpresaz, baina hori, kriston pozaz hartu genuela, zuen gonbidapena. Tindaia, ez dakit hemen aurpegi ezagun batzu daude, segurazki gure tropa etortzen ikusiko zenuten urtero, nik uste 2011-tik etortzen garela ona, gazteak ginenean, etortzen ginen batzuk, eta bueno, hemendik beti irakaspen asko eraman ditugu eta saiatu gara hemen entzundakoa eta ikasitakoa gero guk eguneroko praktikan jartzen. Orduan, benetan eskerrik asko aukera emateagatik. Eta eskerrik asko ere, askotan ahaztuta edo, bueno, mendebaldetik ikusten ez den beste realitate hori horri erreparatzeagatik. Guretzat ere importantea da, beti sentitu gara pixka bat jo eta nola eta jo, ze suerte, beti sensazio horrekin joan gara hemendik, baina nik uste dut ere gauza handiak egiten direla, eta horrentxe haitu dugu bai, beraien esperientzia kontatzen, eta gure txikitasunetik ere kontatuko dizuegu zer den egiten du. Tindaia zerten, hainatako zonbia zago du. Gure helburua da Nafarroan euskararen normalizazioan laguntzea, eta horretarako aisialdiko ekintzak egiten ditu. Hasierako helburua, eta horretan Ricardo, aipatu duzun Ricardo izan aitzindari, berak sortu zuen Tindaia Fundazioa, 2 urte aurretik sortzen entzegoela eskolaz kanpoen proiektuan martxan jarri zuen. Eta bere helburua zen batez ere aisialdiko ekintza kalitatezkoak eta euskaldunak antolatzea Nafarroan. Garai horretan 2002an basamortua zen, ez zegoen aisialdi euskaldunik Nafarroan bintzat. Eta, bueno, horretan kezkatuta, honi ekin zion, abentura honi ekin zion. Dagoeneko ja 20 urte daramatzagu, honetan, batzuk hasieratik eta poliki-poliki, bueno, tropara aurpegi berriak batu dira. Eta, ja, lortzen dudan, lehenengo bideo jarriko dut, pixka bat, ikusteko gure ibilbidearen laburpena edo. Tindaia Fundazioa Ricardo Ederrak sortu zuen 2004 urtean. 2 urte lehenago eskolaz kanpoko ekintzen. Aisialdia proiektua jarri zuen martxan, bere duko eskoletako euskararen egoerarekin kezkatuta. Berehala oporraldietan euskarazko aukerak sortu behar zirela hartu zen. Eta horrekin batera, begirale informazioa beharrezkoa zela euskarazko eskaintza kalitatezkoa izan zerik. 2007an tamalez Ricardo zendu zen. Eta omenaldirik onena zelakoan, berak askari jarratzen erabaki genuen. Horretik, Samariko eguna ospatzen dugu. Ark irudikatzen baitu Ricardoren izaera ezin hobe. Langilea, euskaltzalea eta ausarta. Bidean aurrera, Nafarroako euskara zerbitzuekin elkarlanean hasi ginen kanpaldirekiak antolatzen. Garai berean, ludotekak antolatzeari ekin genion, aisialdi euskaldun eta ezintzailea bultzatzea helburu. Eta Kito elkartearen mintegian jasotakoari esker transmisioaren arloan lanean hasi ginen. Urtero bertatik jasotakoa gurera egokitzen. Tindaia handitzen ari zen, gero eta proiektu gehiagotan lanean ari ginen pandemiak dena eten zuenean. 2 egun lehenago ibarren ginen, sinestezina zirudien egoera ezin aurreikusi. Unerik zaienean, muga sinesten zuteneen laguntza jaso genuen. Nafarroak euskara teknikariak eta euskara bideak tarteko. Beraz, martxa berriro hartu eta egoerara egokitutako proposamenak garatzen hasi ginen.
Gaur egun lankidetzan oinarritutako hainbat proiektu ditugu eskuartean. Nafarroan bada lana eta Dindaia Fundazioan gogorik ez da falta. Gutxi gora bera, hor aipatu ditugun proiektu guztiak hemen ikusi ahal dituzue, eta gutxi gora bera badute ez guzti. Hasi ginen eskolaz kanpokoekin, gaur egun baditugu 305 talde, 26 ikastetxetan gaude, gehienak Iruñerrikoak dira. Eta gutxi gora bera 3.000 haur eta gazterengan heltzen gara. Eskaintza anitza eta zabala egiten saiatzen gara, uste dugulako oso importantea dela haurrek haien gustuko diren ekintzak euskaraz egin ahal izatea. Helburua argi dago euskara eta bizipen positiboak lotzea delako. Eta hori dira hor ikusten dituzuenak, momentu honetan egiten ditugunak. Xamariko zer den? Xamariko, Ricardo hil zenean, Xamariko pertsonaia bat da, Ricardo hori bere amatxik aipatzen zion pertsonaia, ipuinetan agertzen zen pertsonaia da. Ricardo hil zenean, omenaldia egina izan genion, festa bat antolatu genuen, eta Xamarikoren eguna deitu genion. Xamariko pertsonai mitologikoa da, eta Ricardo bezala bihurria, ausarta eta alaia da. Eta zertarako erabiltzen dugu, ikusiko duzu ez da oso polita, baina marrazki hau haurrek beraiek asmatutakoa da. Eta da, haur biltzen ditu, sorginaren txanoa, eren sugearen eskuak, lamiaren hankak, Max Mix bat sortu zuten horrekin. Motivazio lantzeko pertsonaia da, tarteka eskolaz kanpokoetan agertzen da, eta mezutxoren bat uzten die, edo paritxoren bat, eta Xamariko ere da Dindaiaren festa eguna. Zer egiten dugu festa horretan? Alde batetik, irudikatzen dugu, elkartzen ditugu eskolaz kanpokoetan aritzen diren haur guztiak eta topaketa moduko bat egiten da. Eta horretaz gain, begiraleen festa ere bada eta gure festa, Dindaiako langileon festa, eta parranda ere egiten dugu, parranda eguna da. Eta hemen dituzue argazki batzuk, azkeneko Xamariko egunekoak ikusteko saiatzen gara ere, ikastetxeen arteko topaketa horietan, adibidez xake topaketa bat antolatzen dugu, aurten lehen aldiz pilota topaketa ere, eta listaketako haur guztiek elkarrekin egiten dituzte, pixka bat ikustea, beraiek, badirela beraiek bezalako beste haur asko ere euskaraz ongi pasatzen eta gozatzen aisialdia. Begiralen formazioa. Berehala ohartu ginen, eta hori hala da, hasi bezain laster, begiralea behar zituztela baliabideak, haien lana egoki egiteko, eta behar zituztela pistak edo dokumentazioa, programazioak adibidez, lana egoki egiteko. Eta orduan egiten duguna da, beraiek egiten dugu formazio plan bat urterokoa, eta honela banatzen dugu gutxi gora bera. Eskolaz kanpoko ekintzetako begirale berrientzat formazio berezia, gero ekintzak gidatzeko baliabideak, erabilera sustatzeko, eta hemen hasi ginen, hemen ez dakit agertzen den uste dut ez dela gertuko, baina txakunekin hasi ginen, jarraitu dugu ebeterekin, Rosa Ramos Uharrirekin, aekarekin ere badugu lankidetza, eta azkenean guk geuk ere gure eskarmentuaz ematen ditugu
ikastaroak. Egonaldietarako formazio berezia egiten dugu ere, eta aurten eginen dugu adibidez, barnetegi formatuan, kanpaldi bat bizitzen. Eta horretaz gain, saiatzen gara sorkuntza taldean, txostenak dena idatziz jasotzen eta beraiei begiralei eskura emateko dokumentazioa prestatzen. Hau dira ikastoroetako batzuk. Egonaldiak. Hasi eta berehala ere ikusi genuen, basamortua zen, egia da, eskolaz kanpoekin hasi ginen, garrantzia handia ematen genion kalitateari bi zentzutan, ekintzen kalitatea, baina baita ere bizi lan baldintza duinak albidetzen begiraleentzat. Eta ikusi genuen berehala, oporraldian eten bat gertatzen zela, eta berriro ere aurrek ez dutela aukera handirik euskaraz aritzeko eskolatik kanpo. Orduan oporraldietan hasi ginen udalekuak eta hiri-tailerrak antolatzen. Geroxeago euskara zerbitzuen bitartez herri-tailerrak antolatzen hasi ginen ere, gaur egun ez dakizen bat tokitan, baina, Bortziriak bastan, Donestebe, Kastejonen ere antolatu izan dugu, Iruñerriko auzo gehienetan, Antsoainen, Lizarraldean, Nafarroa osoan zehar. Honetaz gain, jolas orduen dinamizazioa ere egiten dugu, azken urteotan. Hau zer da, hau da, patio orduan, klasean baino patio orduan, jolas monitorizatuak egiten ditugu. Begirale bat joaten da, eta aurrei jolasak erakusten dizkie. Zein da helburua? Monitorea behin joaten dela, aurrek ikasi dituzten jolas horiek, beraien kabuz praktikatu ahal izatea. Hau dira datu, guztira 1212 haur aritzen da momentu hontan, eta hau dira ikastetxeak, gurekin ari den ikastetxeak momentu honetan. Eta honetaz gain, transmisioa eta sozializazioa. Sozializazioa adibidez, Paula Casaresekin, hemen aitutako Paula Casaresen hitzaldi batean aitu ginen, eta askotan aipatzen dugu gure formaziotan, eta gure nahiko gertu dugu. Dindaikale da gehien bat kale animazioa festak eta antolatzen ditugu, uste dut urrengo larun batean Tafallan egongo garela, oko ez banago, 25ean Tafallan egongo gara Dindaikalerekin agerraldiaren festan. Horretaz gain jolastuko gara, gurasoei baliabideak ematen dizkiegu haien seme-alabekin jolasteko, ez da beharrezkoa euskaldunak izatea, eta, ikasten dituzte jolas, kantak eta formulak beraiekin jolastu ahal izateko. Jostailu erakusketa ere egiten dugu. Normalean kurso urte bukaeran, Gabona baino lehen, gomendioak ematen dizkiegu, eta gure aukera beti, gure aukeretan beti kontuan hartzen dugu, elkarrekin jolastea albidetzen dituzten jostailuak edo jolasak, familia artean euskararen erabilera sustatzeko, eta izatea, ez izatea, aukerak ematea, hitz egiteko eta harreman hori sendotzeko. Karrikara hori da jolasak egiten ditugu kalean eta gonbidatzen ditugu plazako aurra jolastera. Noski aldez aurretik iragarrita dago eta gurasoek badute honen berri eta plazetan burutzen ditugun jolasak dira edo zein etortzen aldera. Parkean euskaraz egitasmoa martxan jarri ginun beste eragile batzuekin batera Iruñerrian sortzen aurre eskolak euskaraz eta ikusten zelako
familia artean bultzatu behar zela ere eta familiako hizkuntza ohiturak aldatu behar zirela. Eta jarraitu momentu honetan Antsoainen jarritzen dugu ikasturte osoko ekintza bihurtu da. Eta horretaz gain sormen tailerrak, Nafarroako edozein herritatik deitzen digutela, antxe ara joaten gara gure tailerrekin. Hau guztia, azaldu dizuegun hau guztia, transmisioa eta sozializazioari dagokiona, egiten dugu normalean Euskara Teknikarien sarearekin batera. Gero ikusiko dugun bezala, guretzat oso saiatzen gara beti, sarean lan egiten eta beste konplizidadeak josten eta beste eragileekin batera gauzak aurrera eramaten. Eta kontatu dizuedan honez gain, badago proiektu bat pandemia garaian sortu zena. Pandemian gu geratu ginen, zeru eta lur. Bapatean gure ekintza guztiak eten ziren, 120 langile ginen orduan eta denak ertera joan ginen, eta ez genekien zer gertatuko zen Dindaiarekin. Eta une larri horretan, Iruñeko udalak antolatu zuen ebeterekin hizkuntzaren errefortzu digitalerako proiektu bat. Eta berehala ebetek ikusi zuen, guk erabiltzen algenuela hori, eta oso eskuzabalki eta beti eskertuta egongo gara, okerren ginen momentuan etorri ziren eta esan ziguten, tori zue, hau zuek Nafarroan oso ongi egin dezakezue, zuen langileekin eta zuena da proiektua. Eta hori pixka garatuta, sortu genuen Euskaraz Kilika egitasmoa. Joan ginen Euskara bideara, kontatu genien Murtziako pena, gutxi gora bera, gure egoera zein zen, eta berehala ikusi zen aukera, proiektu interesgarria zela Nafarroan edatzea, eta Nafarroko parlamentuan aurkeztu ondoren lortu genuen hitzarmen bat, eta hitzarmen horri esker doainik eskaintzen da Nafarroa garaia osoan. Zer den, aurre euskaldunen arteko txat bideratuak dira, 8 saio dira, 40 minutukoak, eta txat horietan bideo txat bat egiten da, eta gela horretan elkatzen dira gehienez jota 6 aur, eta jolasak, erronkak, asmakizunak, elkarrizketak ahalbidetzen dira. Aurten jada 4. urtea egiten duguna, eta oso emaitza honak ematen ditu. Oso pozik daude, baditugu hola finko txanda guztietan apuntatzen direnak, oso fideltasuna handia duten lagunak, eta pentsatzen genuen pandemia pasata, normaltasunera bueltatzean, honek igual ez zuela bidea handirik, baino ikusi dugu, baietz, lehen hemen aipatu den bezala, pantailak eta halako sareak, horiek badute arrakasta handia haur eta gaztetxoen artean, eta pozik hartzen duten proiektua dela. Jarriko dizuet beste bideo motz bat. Zer da Euskaraz Kilika? Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako haur euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako 2. mailatik 6. mailara Jakerra gaur zen egon. Zer da Euskaraz Kilika? Nafarroako herri eta auzo ezberdinetako haur euskal... Murphy oinarte ez da agertu, oin agertu da. Gurekin agertu behar.
Ontxe bai. Baino, Atzera emon bida. Bai, atzera mo. gero azaldu nola jarraitu. Euskal Eskilika. Nafarroako herri eta auzo desberdinetako euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako 2. mailatik 6. mailara eskaintzen da doainik. Begiraleak haurrak euskaraz hitzaten jarduera dibertigarriak proposatuko ditu. 40 minutuko 8 saio euskaraz ongi pasatzeko. Animo zaitez! Zer da Euskal Eskilika? Nafarroako herri eta auzo desberdinetako euskaldunak batzen dituen bideodeia. Lehen hezkuntzako 2. mailatik 6. mailara Fuera. Barkatu. Euskaraz Kilika pasata, Mintza Jolasak hau da gure, azkeneko proiektua. Aurten hasi gara egiten zer da. Nafarroako Hezkuntza Departamentuaren programa da. A ereduko ikasleentzat hizkuntza errefortzua egiten da bertan, eta helburua da gaitasun komunikatiboa hobetzea, A ereduko aurrek Nafarroan oso maila baxua dute orokorrean. Eta alde batetik landu nahi da gaitasuna hobetzea, eta beste alde batetik batez ere jarreran ere eragitea. Ze pentsa dezakezue, Mendabiako aurra askok euskararen inguruko ditu ideiak eta ez direla batzutan oso positiboak. Ikusten dute haiek direla arraroak, eta horre ere badago lana egiteko. Orduan, dira 3 egun edo 5 egun klase orduan egiten da, eta honetan ere zailtasunak izaten ditugu, segun eta ze zentrotan zuzendaritza ere oso aldez dagoelako euskara aitzen dutenean jartzen dira pixkat urduri, baina funtsean dira 3 orduko 3 edo 8 saio edo 5 saio. Eta egiten dena baita ere, gure arloa hori denez, egiten dira jolasak, dena arlo ludikoan lantzen da, eta jolasak, erronkak, hiztegia lantzea, haien hizkuntzei buruz hitz egitea, pixka eta hausnartzea, hori da, hor egiten duguna. Eta gero, jolastekak. Argi utzi behar da, ez dela gure proiektua, agerraldiaren proiektua dela, beraiek ibiltzen direla, taldeak lortzeko, gurasoekin egoteko, begiraleak lortzeko izugarrizko lana egiten dute. Uste dut, Ibaik azaldu duenarekin irudika daitekela oso ongi, egiten dena egina eta egiten duten lana, eta guk egiten duguna da, begiraleak kontratatu eta formatu. Baina, elkarrekin hor gabiltza. 268 haur zenbatu ditugu, 20 begirale inguru aritzen da, hori, pentsa dezakezue ze nolako lana den, 20 pertsona erdialdean eta herriberan bilatzea, baina eta honekin oso konten gaude, elkarlan hau egiten dugulako. Eta honetaz gain, gauza gehiago egiten dugu, zaituztegu gehiago aspertuko, igual, bereziki aipatu nahi genituen beste bi proiektutxo. Bata da, Baztan Baigorri gazte topaketa. Baztango udalak eta Baigorriko udalak egiten dituzte ekimenak mugaz gaindiko harremanak estutzeko edo. Eta horren barrenean egin nahi dute gazteak, gazteen topaketak, gazteek elkar ezagutzeko eta harremanak sortzeko. Eta horretan, hegoaldetik, Baztandik, bi begirale joan ziren Dindaiakoak,
iparraldetik beste bi, eta elkartu ziren 30 piko gaztetxo inguru, 2 egunetan, eta, bueno, oso esperientzia polita izan zen, eta oso pozik honekin, errepikatzeko moduan. Eta gero, Etxepare Lizeoko ikasleekin egin dugu aurten topaketa. Etxepare Lizeoan badago arlo bat animazioa ikasteko, batxilergoan uste dut dela, baina beraiek espezialitate bat da animazioa. Eta orduan etorri ziren gurera, gure hiri-tailerretan parte hartzera. 2 egunetan egon ziren gurekin, eta parte hartu zuten, eta hor ikusten duzuenez, ez zuten joatea nahi, oso gustora egon ziren beraiekin, eta horretaz gain egin genuen Euskaltzaindiaren egoitzan topaketa bat, beraiek kontatu ziguten zertan ari diren, zer ikasten ari diren, eta gu kontatu genian, Indaiak zer egiten duen. Eta ondoren, bi euskara teknikari kontatu zieten, lan hemengo, haiek lana egin alizateko hegoaldean, zer nolako baliabideak, diru laguntzak eta tramiteak egiten diren. Eta gero, arratsaldean egin genuena izan zen, dinamiken trukak, eta haiek jolasak erakutsi zizkiguten, eta guk haiei. Eta, bueno, baita ere errepikatzeko, urrengo urteetan errepikatzeko gogoz. Eta badakit arrapaladan kontatu dudala dena, baina, bueno, bukatzen hasteko, zeintzu dira guretzat gure lanaren oinarriak. Bueno, alde batetik talde lana, hemen ona atera naiz ni, egokitu zait, baina egia da denok egiten dugula lan Indaian, eta hori da gure baloreetako bat, taldea garela, eta hori oso garrantzitsua da guretzat, baita begiraleekin ere. Elkarlana, guk ulertzen dugu euskararen erabileran eragiteko eta gure lana ahalik eta hobekien egiteko elkarlana sustatu behar dugula, eta eragile desberdinekin aliantzak eta sareak josi, ez dugu bestela ulertzen, eta adibideetako bat da, ez dut aipatu oso azkar joan naizelako, baina formazioan esate baterako aekarekin daukagu alako, ez dugu sinatuta deuz, baina egia da laguntzen digutela beti urtero egiten dugulako ikastaro berezi bat ahozkotasuna lantzeko, begiraleen ahozkotasuna hobetzeko, eta baita euskara maila ere. Egia da, gure egoera diglosikoan batzutan zailtasunak ditugula ongi adierazteko, eta horretan aekak laguntzen digu. Eta gero, EBT aipatu dugu, zenolako laguntza eman zigun, eta baita ere formazioa ematen digu kanbaldiai begira, eta dinamikak eta ekartzen dizkigu fresko, gero guk erabilia alizateko gure ekintzetan. Agerraldiarekin, konplizitatea eta baita laguntasuna ere, eta horretaz gain egokitzeko almena. Ez da guri eskatzen digutena beti saietzen gara erantzun bat ematen. Ia inoiz ez dugu ez esaten. Norbait interesa baldin badu gurekin zerbait antolatzeko, beti prest agertzen gara. Onerako eta txarrerako. Eta gero, guretzat, balore bat dena da belaunaldien arteko transmisioa. Eta horrela entzun da igual ez da ulertzen, baina 20 urte hauetan, ikusi dugu gurekin aritutako aurrak, begirale bilakatu direla, adibidezan, eta gaur egun hori gurekin ari direla lanean. Ikusi dugu nola orduko begiraleak gaur egungo gurasoak direla. Eta espero dugu, gurpilak teknik ez izatea. Ibaizu eskun, hemen ikusten duzen gizon hau, gure begiralea ere izan zen garai haietan.
argazkiak mugikorrarekin ateratzen ez zirenean. Horregatik ez dugu lortu sorpresa ematea. Hemen ikusten duzu, Irati, hor Borobiltxoan dagoen neskato hori, izugarri gozatzen zuena gure ekintza guztietan, zen nahiko hori errepikatzen zuen, gaur egun kanpaldietako begiralea da, eta gurekin kanpaldietako eta proiektu askotako begiralea da. Eta ez dago sekreturik, nik uste dut hori, gogoz egiten ditugula gauzak, ilusioz, batzutan hobe bestetan okerrago, baina hori, gogoko tokian aldaparik ez. Ikusteko pixka bat Dindaiak hartu duen dimentsioa 20 urte hauetan, ez da ikusiko, proiektuz proiektu, zenbat pertsonek hartzen duen parte. Uste horbean ez da ikusten, ez da? Guztira 15.678 pertsona, aur, gaztetxo, guraso. Guretzat, hori, kopuru honek pixka bat beldurra eta ardura ematen du. Lehengoan hola trasteatzen ikusi nuen, D, A eta B ereduan Nafarroan matrikulatuta dauden pertsonen kopurua 40.000koa dela. Orduan, ehuneko garrantzitsua da. Eta, bukatzeko, azken bideoa jarriko dut. Ikusteko pixka bat, Nafarroan nola hasi ginen, kronologikoki dago ere, eta proiektuz proiektu nola joan den garatzen. Eta bueno.